Bueno, lagun batek aurkezpena egiten duenean, hori arazo bat da. Orain espektatibak dira hemengoak, ez? Orduan, bueno, espektatiba bien erdira heltzen garen, eta txene zerbait interesgarria ikusten duzen hemendik. Bueno, lehenengo gauza, eskerronak gonbidapenagatik, bai Josuri, Eduardori eta beste taldekide guztiei plazer bat da. Eta hemen azkenean, hemen aurkeztuko dudan lana, edo lan pilo bat ez da nikoak harrik egindakoa, baizik eta ikerketa talde handi batek egindakoa, ez? Eta horretarako, batez be, Karrantzan egiten ari garen lana, posiblea da, bai Bizkaiko Foru Aldundiko diru laguntzak direla eta, Karrantzako udalak egindako ekarpenak direla eta, baina baita ere, gure ikerkuntza taldeak eta batez be, gu hor gaude, Karrantzan lanean, bere garaian, espelio batzuk horra sartu zirelako, fosil batzuk topatu zituztelako, eta horiek berreskuratu zirelako. Orduan, guk ointxe bertan lan handi edo lan horren parte handi bat egiten dugu, egin dezakegu pertsona guzti hauei esker, ez? Orduan, normalean, asterakoan, gero egon gana zorritxe egiten hainbat gauzei buruz, baina gustatzen zait, gero etxerako idei zehatz batzuk emotea, ez? Eta lehenengo ideia da, Neandertalen kasuan, guk zantzuak, ez bakarrik ni, baizik eta ikerkuntza talde desberdinak topatu ditugu Neandertalen zantzuak Euskal Herrian, eta Neandertalen zantzuak gutxienez, 150.000 urtetan zeharreko ibilbidea erakusten digut, ez? Normalean Neandertalei buruz hitz egiten dugunean, talde horrek dauzka orain dela gutxi gora bera 200.000 urte agertu zen, eta desagurte zuren orain dela 40.000 urte. Orduan, tarte guzti horretan zehar, Neandertalak izan ditugu Euskal Herrian. Gero, beste gauza garrantzitsu bat, da Euskal Herriko aztarnategiak eta Euskal Herritik egiten ari den ikerkuntza ari dela oso zangoratsua da ointxe bertan Europa mailan eta mundu mailan dauzkagun eztabaida nagusietan. Eta hori ere azpimarratzekoa da. Hori balorean jartzea. Eta gero, azken urteotan Karrantzan egiten ari garen aurkikuntzak, nire ustez, ere implikazio zientifiko eta emozionalagatik, gure ustez, oso aurkikuntza zirraragarriak dira. Hau dira, etxerako eramateko hiru idei nagusiak. Baina, azteko nortzuk ziren Neandertalak. Neandertalak dira gure genero berdineko gizakiak, homogenerokoak, gure lengusuak dira, honek esan nahi du, haiekin arbaso amankomun bat, nolabait, aiton amon amankomun bat mantentzen ditu daukagula, eztari biltzaileak, nomadak, eta lehen komentatu duan bezala, gutxi gora bera, hau da, haiek bizi izan ziren tartea, ez? Orduan, horrelako familia retratu bat egitekotan, egongo litzateke Neandertalak, haien arbasoak, aurren Neandertalak, eta gu daukagu arbasoa amankomun bat haiekin, orain dela gutxi gora bera, milioi bat urtetakoa, 700 milioi bat urtetakoa. Eta hau da gure leinua, gure leinutik, Neandertalen leinutik, baina informazio gutxiago daukagu, eta, daukagu ere, guraso batzuk, Afrikatik, Afrikan topatu ditugunak, hau da, adibidez, Jebel Gout Marrokozen topatu izan den garezurra, 300.000 urte antzekoa. Eta, nolabait, horrelako familia erretratu batean, Neandertalak eta gure lenguzinak izango lirateke. Baina gertatzen dena da, azken aldi honetan, eta segurazki entzun duzu hor berrietan, gero eta gehiago erabiltzen da DNA antzinako teknikak, eta horrek, informazio askoz berriagoa eman digu, baina gauzak pixkat komplikatu ditu. Alde batetik, Denisovanoak edo, ez dakit entzune omen duzue, Denisovanoak dira Rusian topatu izan den fosiletatik deskribatu den, oraindik ez da espezie bezala deskribatu, baina bai DNA-ari begirauta
ikusi da, neandertalen leinukoak direla, baina ez dira guztiz neandertalak. Esan dezakegu agian, ekialdeko neandertalak bezala kontsideratu ditzazkegu. Eta ez hori bakarri, baizik eta ere elkar gurutzatu garela, behin eta berriro. Hau da, guk Afrikatik kanpon gatozen sapiensen populazioak daukagu neandertalen portzentai bat, 4 bat, gutxi gora bera. Baina ezke Asian ere gertatzen dena da, ez dela bakarrik, haiek ez daukatela ez bakarrik leinu neandertalaren DNA zatitxo bat, baizik eta ere denisovanoen zatitxo bat. Orduan, naiz eta leinu desberdinek esan, genetikoki oso hurbil gaude eta posible izan da elkar trukaketa genetikoa. Eta ez hori bakarrik, baizik eta posible izan dugu, adibidez, Atapuercako Galeria de las Estatuasen induzten dugun aztarnategian, DNA ateratzea, baina ez bakarrik ezurretatik, baizik eta sedimentutik ere. Hau da, Galeria de las Estatuas, hemen daukagu 2 metrotako sekuentzia bat, hau da kostera estalagmitiko bat, hau datatu genuen, honek ematen digu adin minimo bat, 50.000 urtetakoa, eta horren azpian dagoen guztia dauka 50.000, baina gehiago. Gero datatu genuen beste teknika egin, eta daukagu sekuentzia bat 80.000 eta 110.000 urte bitartekoa. Hor topatu genuen izan zen, behan aurkitutako neandertalen DNA desberdina zela, goian topatu genuenarekin konparatuz. Orduan horrek zer esan nahi du? Neandertalen kasuan ere, nolabait taldeak zeudela eta talde batzuk desagertzen zirela eta gero ordezkapenak egoten zirela. Orduan, hori nolabait irudikatzen badugu gure familia zera horretan, ikusten duguna da, azkenean aurre neandertaletatik hainbat talde desberdintzen zirela eta talde horietako askok azkenean ez zuten superbizitzen eta beste batzuk aldiz bai jarraitzen zutela. Orduan horrek esan nahi du, gero eta gehiago dakigula, baina figura gero eta komplikatuagoa eta interesgarriagoa. Orduan, nola bereizi dezakegu neandertal bat ere fizikoki? Hau da, niri asko gustatzen zaidan figura bat, hemen daukagu sapiens bat, hemen neandertal bat, eta garizurran badaude hainbat desberdintasun, baina gero postkranioan ere. Klabikula luzeagoak, pelbis zabalagoak, artikulazio handiak, eta guk aldiz badaukagu hezurdura arinagoak. Gu pixkat gara gizaki laitagoak, ez? Orduan kontsumo gutxiagokoak, ez? Hauke gaian hammer bat dira edo todoterreno bat, eta gu pixkat utilitario. Baina gertatzen dena da, informazio anatomikoari erreparatuz, desberdintasun horiek ere topatu ditzazkegula ezurduraren ezurrik txikienetan ere. Hau da, hau dira mailua, ingudea eta estribua, eta hau da la Ferrasi zortziko temporala. Hau da, neandertal baten temporala, honi egin genion tak bat, eta barruan, hemen, hau da, estribu bat. Eta hau, teknika berriekin, orain erabiltzen diren teknika berriekin, posible izan genuen isolatzea, ez? Hori, irude bat eukitzea eta modu horretan behiratu zenolako eskala dokan, hau da milimetro bat, azkenean da, hau da 2 milimetrotako ezurtxo txiki bat. Konparatzen baldin badugu, ezurduraren ezurrik txikiena gure gizakiaren, gure espezieko estribuarekin, ikusten duguna da, hemengo hau, ditzen dela estribuaren burua, hemen zentru-zentruan dagoela, aldiz hemen, albo batean daukagula. Orduan, azkenean, ezur zati txiki batekin, apurtuta dagoena, tak bat egiten badiogu, eta ezurrik txikiena topatzen baldin badugu, honek ere posiblea da jakitea, ea, neandertal bat daukagun, edo sapiens bat daukagun. Ez dago gaizki. Baina, baita ere, Euskal Herriko Unibertsitatetik egin ditugun beste ikerkuntza batzuetan, teknika berriak erabiliz, bai posiblea izan dugula, ezurduraren gutxien ezagutzen diren parteak, ala nola,
toraxa eta ornoak, eta berreraikipen virtualak egitea. Orduan, hau da, kebara bi neandertalaren toraxa, honen berreraikipen virtuala egin genuen, eta hau da, justo neandertal beraren parte lumbarra. Kasu honetan, daukate lordozi gutxiago, kurbatura gutxiago. Baina ez primitiboa zelako, baizik eta gero esfortzuak bideratzeko beste modu bat zeukatelako. Horrek badauka bere abantaiak, baina baita ere bere desabantaiak eta patologia batzuk ere horrekin relazionatuta dago. Bueno, non topatu ditzazkegu neandertalak? Izango litzateke neandertalen geografia, eta batez be, baina bada ere historiografiagatik, hau da, historian zehar, hainbat alditan, edo behin eta berriro gehien induztu diren aztarnategiak Europan direlako, Europan, edo talde Europear bezala irudikatzen da, baina baita ere daukagu Ekialde Hurbilean eta Rusian eta Siberian ere. Eta Siberian gero eta aztarnategi gehiagotan topatu izan da. Maila desberdinetan, batzutan Denisovanoekin batera, beste batzutan haien kabuz. Eta agian buruan daukagun beste irudekenpen bat da, neandertalak nolabait moldatuta zeudela hotsara. Nolabait hotsara moldatutako gizakiak bezala, hori hainbat alditan behin eta berriro errepikatzen den gauza bat da, eskimalekin konparatzen da, eta ez da horrela, ze azkenean bizi izan ziren garaian orokorrean gaurko egunekoa, baina hotsagoa zen, baina bazeuden momentu gaur egungo bezalako momentu epelak ere. Hau da, adibidez, Kroazian, orain dela 126.000 urte, talde bat, zelan igo den hauntzen presioa, azken aldi honetan. Eta baita ere Gibraltarren dauzkagu neandertalak, alde Mediterraneoan, eta horrelako gauzak, leku epeletan, benetan bizitzen. Orduan, leku desberdinetan gauza desberdinak eizatzen zuten, ikusiko dugun bezala. Nortzuk ziren neandertalen arbasoak, hau da, neandertalak ziren bat batean Europan agertu, baizik eta aldez aurretik zeuden beste populazio batzuk Europan bizi zirenak. Populazio hauek, erdi pleistozenoan gutxi gora bera, 6.000 eta 200.000 artean, zeukaten nolabait oso alde morfologiko handia. Alde batetik, fosilen kopurua oso urria da, eta beste alde batetik, haien artean oso desberdinak dira. Orduan, talde edo fosil guzti hauetatik, adibidez, hau da, Alemanian, ez dakiz egatik, ez da funtzionatzen? Bueno, hauer da, Alemanian topatutako barailezur famatu bat, Larago dago Frantzian, Biltzinsleben Alemanian, Petraluna Grezian, Aroeira Portugalen, talde hauek dira desberdinak, baina benetan neandertalen arbaso bezala konsideratzen ditugunak dira Burgosko Sierra de Puercan dagoen Cima de los Huesoseko aztarnategian topaturiko fosilak. Ze hor, ikusten dugu nazketa bat, ez? Jada badaukate aurpegi oso neandertala, baina aldiz oraindik neurokranioa nahiko primitiboa. Baina da bada lehenengo aldiz neandertalen leinuko benetazko karakteristikak ondo ikusten ditugula. Orduan, Cima de los Huesos bada oso aztarnategi garrantzitsua. Horretan topatu dira 7.000 fosil baino gehiago, 29 banako, kronologiaren aldetik 400.000 eta 300.000 arteko aztarnategi bat da. Eta, klaro, gertatzen dena da, giza fosil bat topatzen dugunean, daukagu, lortzen dugu informazio parte bat, ez? Baina, leku berean, banako bereko informazioa, fosil desbeinak lortzen baditugu, informazioa ez da gehitzen, baizik eta biderkatzen da. Eta kasu honetan ez da hori bakarri, baizik eta badauzkagula gizonezkoak, emakumezkoak, umeak, helduak. Orduan, hemendik lortzen ari garen informazioa oso potentea da. De hecho, aztarnategi honetan, banakoen arteko
indarkeri zantzuak, lehenengo indarkeri zantzuak topatzen ditugu, gero aprobetxatzen ez direnak jateko, hau da, Atapuerkan ere badago aztarnategi bat, grandolina ditzen dena, euskala 800.000 urte ingurukoa, eta hor daukagu kanibalismo zantzuak. Kasu honetan, pertsona hau hil zuten, dauzka hor bi kolpe, forenseak esango lukete perimorten, hau da, justo hil momentuaren ingurukoak direnak, eta gainera tamaina antzekoak, ez? Orduan, honek adierazten duena da, ez zuela jaso kolpe hori justo horra botatzerakoan, baizik eta norbaitek eman zuen gainera daukan kokalekua, indarkeriarekin guztiz koherentea dena. Ze azkenean, aztarnategi hau, daukagun galderarik agian garrantzitsuna da, zelan mentatu ziren hor, 29 banako, eta guztiz guk Atapuerkako taldean planteatzen dugun hipotesia da, segurazki beste banako batzuk, beste gizaki batzuk, horra bat bota zutela. Zergatik, agian ingurunean zarrazki jaleak egongo zirelako, eta ez da ehorsketa bat zensu estrikto, baina bada modu bat nolabait hortik ateratzeko, ez? Eta horretarako, beste hipotesi potentzialak egin dena izan da testatu eta deuseztatu. Orduan adibidez, begiratu izan da haragi jaleak eragindako zantzuak topatzen diren, eta ez da horrela. Begiratu izan da geologia ikusteko, adibidez, uholde batek eragindako metaketa bat zen, eta ez zen horrela, eta orduan momentuz geratzen zaigun deuseztatu gabeko hipotesi bakarra da gizakiak metatutako hori protoehorsketa bat dela. Orduan, neandertalen leinuan ere, hor jarri dut ezkerraldean, Sima de los Huesoseko 5. garezurra, eta eskuinaldean hau da Laferrasi baten garezurra, ez? Hor, eta eskeletu osoan ere, badaude aldaketak. Hau da, biologikoki ere ez dira estasi batean edo horrela geldituta dagoen espezie bat, baizik eta badago burmuinaren hazkuntza bat, neandertalak daukate, haien aurre neandertal arbasoak baino burmuin handiagoa, daukate haien altuera ere pixka txikiagoa da, eta aldakak ere pixka eta estuagoa dira. Hala ere, pentsatu behar duguna da, orokorrean, naiz eta ezagutzen den espezie fosilik berena izan, oso fosil urria euskagu, eta gehienetan direla hortzak. Bai. Bueno, neandertalak espezie kultural bat zen. Hau da, gu bezala, talde ezberdinak zeuden, eta gainera denbora oso zabal batean bizi izan ziren. Orduan, nolabait, kultura desberdinetako neandertalak daudela badakigu, eta neandertal kulturari buruz ezin dugu hitz egin, baizik eta neandertal kulturei buruz. Eta horretarako, adibide txiki bat, da zenolako harremana zeukaten hildaekiko. Orduan alde batetik topatu dira kanibalismoen zantzuak. Inkluso, kasu batzutan, ez bakarrik kanibalizatu, baizik eta gero jandako pertsona horien hezurrak tresna bezala erabili izan dira, baina beste kasu batzutan ehorsketen zantzuak ere topatu izan dira. Orduan, horrek ere nire ustez bada modu bat ere, guk hori horrelako gauzak ere egin ditugu. Gure hildakoekiko harremana ere oso anitza da. Badaude hainbat ritual, eta badaude ere, eta hori ere Atapuerkan ikusi dugu, gure espezieko brontzearoko nekazariak ere, badaude kasu batzutan, non kanibalismoa praktikatzen zutela. Orduan, zelan bariztu dezakegu kanibalismoa neandertalen hezur batzuetan. Honetan parte hartu nuen ikerkuntza honetan, Goyet Belgikan, lehen Goyet lagunak zuzendataka,
Eta horretan bat zeuden, hori, neandertalen, hau da, femur bat, izterrezurra, eta hemen ikusten dena da, leku batzetan, kolpe batekin apurtu egin dela ezurra, barruko mamia lortzeko. Eta gertatzen dena da, ezur hauetan ikusten ditugun zantzuak direla faunan ikusten ditugun zantzu berak. Hau da, fauna edo bisonteak, zaldiak eta horrelako animaliak jaten zuten, eta prozesatzeko modua, hau da, ebaketa markedekin, eta ezurrak apurtuta barruko muina lortzeko, gauza bera egiten zuten neandertal hauekin. Neandertal batzuk, beste neandertal batzuk janda. Eta zoi bakarri, baizik eta aztarnategi berean, ezur batzuk erabili ziren erretokatzaile bezala. Normalean, beti buruan daukagu ez, aurre historian, harri tresnak egiten zirela, orduan, daukagu adibidez zuharria, beste arroka batekin kolpatzen da, hortik, laska batzuk ateratzeko edo beste tresna batzuk egiteko. Batzutan, kolpatzeko erabiltzen dugun erramienta edo zera ez da bakarrik harria izaten, baizik eta batzutan detaile handiagorekin ezurrak ere erabiltzen dira. Eta hori ohikoa da, hainbat aztarnategietan topatzen da. Baina kasu honetan berezia dena da giza zur bat erabilela. Eta hori ez da oso ohikoa. Baina aldiz, beste leku batzutan, eta ez dira horren beste, horrelako ezurdura bat topatu dezakegu. Kasu honetan, hau da ere kebara bi, eta kasu honetan daukagu, ia ezurdura osoa, konexio anatomikoan, eta gainera badago gauza kurioso bat, buru ezurra falta zaiola. Baina, badirudi buru ezurra bere momentuan hor egon zela, ze industriakoan hor bat zegoen goiko hortz bat. Orduan, agian inkluso ritual komplikatu bat egon zen, hau da, nolabait lehenengoz ehortzketa bat, eta gero denbora bat pasata, bueltatu ziren, garezurra hartu zuten hortik, eta hortz bat erori zitzaion, eta hor topatu zen, ez? Eta hoxe da, lehen erakutsi dizuedan honen berreraikuntza virtuala egin genuen. Orduan, gertatzen dena da, normalean, aztarnategi batean, hortz bat topatzerakoan edo ezur zati txiki bat topatzerakoan, ez dakigu zergatik zer gertatu den horrez. Baina kasu batzutan badakigu neandertal batzuk, bai, ehortzen zutela haien hildakoak, eta beste kasu batzutan, beste neandertal talde batzuk, agian ziren pere hildakoak, baina hildako batzuk bai jaten zutela. Orduan, zenolako, Euskal Herrian zenolako informazio daukagu neandertalen inguruan, ez? Gero eta gehiago, badaude hainbat proiektu martxan, talde ezberdinek eramandako proiektuak, baina, hau da Joseba Arriosek egindako mapa bat, eta ikusten duzuenez, hor badaude hainbat aztarnategi leku desberdinetakoak. Normalean, aztarnategietan, topatzen duguna dira harri tresnak, kontsumitutako animalien ezurrak, eta kasu oso berezi batzutan, giza ezurrak ere, ez? Hau da adibidez, Axlor aztarnategian, orain dela 20 urte ikasle bezala joan nintzenean, maila hori induzten ari zen, eta hemen ikusten dituzue, oso aberatsa den aztarnategi bat diman dagoena. Hau dira, faunan ezur zatiak apurtuta, baina baita hemen daukagu zile zati bat, beste harri tresnatxo bat, hau aberaztasun ikaragarria da. Orduan, hortik lortu dezakegun informazioa azkenean da, alde batetik, animalien ezurretatik lortu dezakegun informazio parte bat, harri tresnatetik ere informazioa lortu dezakegu, eta sorte asko balin badaukagu, neandertalen ezurrak topatzen ditugu, eta baita hortik ere informazioa lortu dezakegu, ez? Orduan, hor aurkitzen diren ezurretatik, adibidez, agian landaren zantzuak ez ditugu topatzen, oso zaila da mantentzea, baina ezurretatik zenolako animaliak kontsumitzen zuten ikusi dezakegu. Eta da adibidez, lehen aipatutako Goyet Belgikako aztarnategi horretan, aurkitzen diren
animalien, muestra bat, ez? Batez be, zaldiak, eluroreinak, bisonteak jaten zuten, baina baita ere daukagu mamutak eta errinozero iletsuak. Ari gara hitz egiten, orain dela 55.000 urtetako Belgikan. Momentu horretan, kriston hotza egiten zuen, izotze metaketa dela eta itsasmaila berago zegoen. Berago, 60 metro berago. Aldiz, lehen aipatutako beste aztarnategi batean, Kebaran, ekialde hurbilean, beste gauza batzuk ari ziren jaten, alde batetik oreinak, hau da gamo, dama, hoxe dira uroak, da gure zezenen arbasoak, eta gazelak ere. Hor, ekosistema horietan bizi ziren animaliak. Axolor bezalako aztarnategi batean zer topatzen dugu. Batez be, badaude 4 animali garrantzitsuak. Oreinak, basauntzak, zaldiak eta bisonteak edo uroak. Bisonteen kasuan, adibidez, Bilboko Arkeologi Museoan erakusten dira horrelako garezur puska oso ederrak, baina baita ere beste bobido handiak. Baina ez da hori bakarrik, eta ez da hori bakarrik topatu, ez? Zestoan dagoen Amalda aztarnategian ere, topatu izan da, lehoi nabar baten, hose da, metapodo bat, hau da, justo hanka edo eskuko esur bat, eta hor badauka ebaketa marka bat, oso nabarmena. Horrek esan nahi du, neandertalak ere ari ziren beste animalia batzuk ustiatzen, kasu honetan, segurazki horrelako ebaketa marka bat, da gero larrua lortzeko. Eta gero axolorren ere badaukagu, ez dut esango Kentucky Fried Chicken, baina horren antzeko bat. Hauxe da, arrano baten izterrezurra, eta hor goian ikusten diren horiek dira marka oso nabariak, ez? Ebaketa marka oso nabariak. Zuharri tresna batekin egindakoak, eta orduan, normalean, oreinak eta bar jaten zuten, baina posiblea zen beste jakiren bat lortzea. Inkluso topatu izan dira lapak, ez dira oso arruntak, baina pentsa behar dugu orokorrean kostaldea momentu horretan gaur egun baino hotzago baldin bazen, kostaldea itsasalderago zegoen. Orduan, hor bizi ziren neandertalen zantzuak gaur egun itsasazpian daude. Harri tresnaen inguruan badaude hainbat informazio, eta hor ere Sherlock Holmesena egin dezakegu, ez? Alde batetik zenolako zelan egiten zuten taila hori, azkenean hori da, arkeologak gehiago kontrolatzen dute, eta orduan badaude modu eta teknika desberdinak taila hori egiteko. Baina, gero ere begiratu dezakegu zein den jatorrizko harria, eta hori mapa geologiko batean bilatu dezakegu ea nondik datorren. Orduan, horrekin zer lortzen dugu, jakitea neandertal talde horiek zenolako lekuak kontrolatuta zeukaten, edo zenolako taldeen arteko elkartukeak zeuden. Hau da, adibidez, zestoan dagoen Amalda aztarnategia. Eta ere balorean jartzeko da, Bizkaian Joseba Arriosek induztu duen aztarnategi oso garrantzitsua, Aranbaltza. Horretan, topatu dutena da, hor Aranbaltza azkenean da aztarnategi konplexu bat, eta badude hainbat aztarnategi, bata bestearen ondoan. Orduan, haietako batean, Aranbaltza 3an, topatu egin da egurrez egindako lantresna bat. Eta hori ez da batere ohikoa, normalean egurra azkenean galtzen da eta ez da mantentzen. Europa mailan agian egongo dira 10-14 aztarnategi honetakoak. Eta hauxe da, erderaz palokabadorez, agian sustraiak edo beste landarezko jaki batzuk lortzeko, industeko erabiltzen zuten tresna bat. Eta ez da batere ohikoa normalean horrelakorik topatzea. Neandertalen inguruan ere, nolabait
erakartzen gaituena da oso hurbil daukagun gizateria bat dela, baina desagertu egin dela. Eta hori zergatik, ez? Bueno, hainbat posibilitate daude edo hainbat hipotesi plazaratu egin dira, ez? Eta segurazki oso eszenario konplexua izan zen, eta segurazki portzentaia ezberdinetan arrazoi horiek parte hartu zuten, ez? Bata da klima, beste alde batetik aldaketa kulturalak ere neandertalen barruan. Eta beste arazo bat izan zen, gure espeziea ere Europara heldu ginela, eta segurazki kompetentzia ekologikoa eragin geniola. Orduan, bueno, batzutan ere aztarnategi paleontologikoak, hau da, gizakien zantzuak topatzen ez diren aztarnategiak ere pista batzuk eman ditzazkegu. Eta hauxe da adibidez, mainean Larraunen topatu zen aztarnategi bat. Aztarnategi hau oso berezia da. Azkenean, pentsatu behar duguna da, Iberiar penintsulan hotzara moldatutako fauna oso urria dela. Hotzara moldatutako fauna, azkenean dira mamutak Granadara arte heldu ziren, rinozeroa iletsuak zantzuak topatu izan dira Madrilen ere, eta elur-oreinak. Elur-oreinak badaude Kataluniako ipar ekialdean, eta baita Euskal Herrian, Kantabrian, Asturiasen, gero badaude beste animali batzuk, baina hau dira, gertatzen dena da, hemendik hurbil dagoen aztarnategi batean, Kiputz bederatzin, hor topatu izan da elur-oreinen konzentraziorik handiena. 1000 fosil, edo 2000 fosil inguru, baina are orein gehiago topatu dira. Hau da, naiz eta aztarnategiri, faunara moldatutako, hotzara moldatutako faunaren aztarnategirik handiena izan arren, beste animaliekin konparatuz, portzentai txiki bat da. Aldiz, mainean oso gauza ezoiko bat gertatu da, eta da, 7 animalia daudela errepresentatuta. 7 horietatik, 5 errinozero iletsuak dira, 5 banako. Mamut bat eta orein bat. Eta, hor datatu egin genuen, eta 55.000 urteko datazio bat lortu genuen. Hau da, justo lehenengo sapiensak Bulgarian daudenean, eta hemen azkenengo neandertalak daudenean, ez? Eta azken aldi honetan ere, zestoan lan egiten gauden Baioko aztarnategietik ere lortu dugu beste datazio bat elur-orein metapodo batetik, eta horretan 52.000ko datazio bat lortu dugu. Eta hori ere da, txatelperronaldiko, hau da, azkenengo neandertalen kulturako edo kulturarekin erlazionaturiko ezur bat. Orduan, horrekin zer esan nahi dut? Agian justo, neandertalen azkenengo momentuetan, normalean neandertalak pentsatu behar dugu, talde oso urriak zirela, oso populazio dentsitate basukoak, eta segurazki azkenengo momentuetan ere, nolabait oso momentu hotzak pairatu zituztela, eta horrek ez du laguntzen superbizitzen. Gero badago beste gauza garrantzitsu bat Euskal Herrian daukaguna da, ere Aranbaltzan kokatuta dagoen beste aztarnategi bat, Aranbaltza 2. Aranbaltza 2 topatu dena izan da txatelperron aldiko aztarnategirik garrantzitsuena. Ezagutzen genituen beste leku batzutan beste aztarnategi batzuk, eta txatelperron aldikoak, normalean kobazulotan, eta hor topatu diren erraminta kopurua oso txikia da. Aldiz, Aranbaltza hori da airepeko aztarnategi bat, eta hor topatu den kopurua oso handia da. Agian momentu horretan, neandertalak ari ziren espazioa beste modu batean erabiltzen, eta kobazuloak beste modu batean erabiltzen. Eta ez hori bakarrik, baizik eta bi kultura dauzkagu, normalean hori txatelperron, eta hau da ere badago eztabaidan, ez? Neandertalekin ere erlazionatzen da, baina aurreko neandertalen kultura, musteriaraldia deitzen dena, hori datatzerakoan eta lehenengo txatelperron aldia datatzerakoan tartean badirudi badagoela 1000 urtetako
hutsune bat. Hutsune hori ez dakigu zer gertatzen den. Posiblea litzateke, lehen gogoratzen duzue komentatu dudala Atapuerkako aztarnategi horretan bazegoela hasiera batean populazio bat eta hori gero beste populazio bat etorri zela. Bueno, hor oso zarra denez, hor dauzkagun erroreak oso handiak dira. Aldiz, hau da, gertuko momentu bat da, eta hor ikusten duguna da, edo ez egola populaziorik, hau da, musteriar aldiarekin erlazionatutako neandertal hauek desagertu zirela, eta gero kanpotik, segurazki, Frantziako hego mendebaletik etorrizeko ziren beste neandertal batzuk eta beste kultura batekin, edo agian oraindik ez ditugu hainbat aztarnategi topatu, falta zaigu informazioa. Gauza konplikatzeko, orain dela gutxi publikatu da Txatelperronaldiko aztarnategi batean, non aldez aurretik bazegoen neandertal fosil bat, gure espezieko giza moderno baten beste fosil bat. Orduan, zer gertatzen da kultura honekin. Bada neandertalen nolabait azkenengo iPhonea, edo aldiz bada sapiensetatik erakarritako beste kultura bat, edo nazketa bat, edo bi taldeak, ez daukagu horren beste informaziorik. Orduan, horretarako fosil gehiago behar ditu, datazio berriak, baina hori da, eztabaidan dagoen, pilpilan dagoen zerbait. Bueno, eta segurazki, eta hori da behin eta berriro modelatzen den zerbait, gu sartu ginen Europan, horren dela 55.000 urte, segurazki gure arbaso pizkat txarra hauetatik geneukan beste klik bat, geneukan nolabait beste modu batean konportatzen ginen, hau da, ekialde hurbilean badaude orain dela 80.000 urte sapiensak, gero pizkat beranduago neandertalak, gero berriro sapiensak, hau da, leku batzutan ezen gu sartu edo gu heldu eta neandertalak kakau. Baina agian, orain dela 55.000 urtetako giza modernoak beste modu batean, beste pentsakera, beste kultura bat zeukaten, ez? Eta heltzen direnean, badaukate askoz ere adorno gehiago, zintzilikariak, hori biderkatzen dira, nolabaitakian bazeukaten beste modu bat pentsatzeko eta konpetitzeko ere, ez? Baina gertatzen dena da, lehenengo sapiens hauen genetika eginda eta geroagoko edo goi paleolito garaiko beste sapiensen DNA eginda, gertatzen dena da, lehenengo sapiensen DNA-erik ez dela mantentzen beranduago. Hau da, neandertalak bai desagertu zirela, baina Europara sartzen diren lehenengo sapiens horiek ere desagertzen direla. Gertatzen dena da, sapiens berriak sartzen direla berriro, eta behin eta berriro, eta horrek bai eragiten duela, azkenean, kompetentzia ikaragarri bat, ez? Eta Euskal Herrian topatu ditugu neandertale fosilak? Bai, badaude 3 aztarnategi klasikoak, ez? Alde batetik Leze Txiki, Leze Txikin goiko mailetan badago aztarnategi bat, eta orain dela gutxi Diego López Onaindiak eta bere taldekideak berriro aurkeztu zuten, eta gainera teknika berriekin, ez? Gainera zuzendu zuten identifikazio anatomiko bat, premolar batena, eta gaur egun horrelako gauzak egin daitezke. Hauek dira, egiten dena da, hortz originala hau mikrozete bat egin dezakegu, eta gero lehen egin dugun bezala, isolatu dezakegu hortzaren atal anatomiko desberdinak. Hau da, esmaltea hartu eta esmaltea kendu dezakegu. Eta modu horretan, azpian dagoen dentina erakutsi. Eta inkluso barruko barrunbea ere berreraiki dezakegu. Hau oso baliagarria da. Ze askotan topatzen diren aginak, desgaste bat erakusten dute, baina
azpian dagoena ere, morfologikoki oso desberdina denez, horrek ere balio aldigu bere iztekoa ber neandertalak diren edo zer diren ikusteko. Bueno, ez da nategi berean, gainera badago beste fosil ikaragarri bat, ez? Eta hauxe Euskal Herriko Unibertsitateko Kontxi de Larruaren taldeak datatu zuen eta adin minimo bat lortu zuen, ez? Bueno, kontestuarekin bazekiten horrelako adin minimoa, zen sorpresa bat izan, ez? Horrelako adina. Eta gainera burutu zuten analizi morfologikoa. Bere momentuan hau publikatu zen, orain dela 60 urte, eta publikazio berrian, humeroaren parte distalaren, parte honen, justo hemen dagoen partearen, konparaketa bat egin zen, zima de los huesoseko aurre neandertalekin. Eta horretan ikusi zela, zeukatela antzekotasun morfologikoa. Eta horrelako aintzinatasunarekin ez da sorpresa bat, baina honek ere ematen digu informazioa. Araban badago beste azanategi bat, Arrillor deitzen dena, eta hor badago esne hortz bat, eta Axelorren ere faunaria erraparatuz, identifikatu genuen esne hortz bat, eta gero aspaldian aurkitutako beste zur batzuk, garrezur zati bat, hau dira beste esne hortz bat, goiko inzisiboa, eta hor lan egiten dagoen taldeak fosil berri batzuk topatu ditu, ez? Ikusten duzuenez, gehienetan dira hortzak, eta kasu batzutan dira esne hortzak. Esne hortz horiek normala da, azkenean hor egongo ziren umeak, eta hortz horiek galuko zuten, normala den bezala. Axelorreko gizakien fosilak topatu genitunean, berrikusi genitunean, bai konturatu ginela, fosilik nolabait ospetsuenak ez zeukatela neandertalen morfologia. Eta hori guretzat izan zen sorpresa bat, ez? Orduan begiratu genuen morfologia hori zehaztasun handiz, eta guretzako hauek ez dira neandertalak. Baina hori ere interesgarri izan daiteke, ez dira goi paleolitoko sapiensak, brontxe arokoak, zer gertatzen ari da hor. Hori, hoberen esango litzateke, hori datazio zuzen bat eukitzea edo denia egitea. Hauze da neandertalen inguruan daukaguna ointxe bertan, baina segurazki hurrengo urtetan zehar informazio gehiago izango dugula, ez? Eta, eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, Asier. Galderantzako tarte batak hau, Larak usteo gaina mikrofono daukela. Ez da, Lara? Bai, mikrofono dakau, así que... a ver, eskualtza, tranquil. Zientziaren giltzetan otxuri da lehen aurkezli galdetzi, así que no galdezukatzen. El polvorineko aztarnatek izan gora beran egon zazenin. Egona, pentsa, ulertu nahi izan zelan sedimentu horrek amaitxu daben tetxun. Da erreka batek gerundako materiala gero bete inde, errezkaba inde, edo zelan. Ezken bestelanik, zelan amaitzen doa zur batek tetxua ipeat. Bai, hor badaude, agian ez erreka bat, de hecho, hor ez ditute sedimentu guztiak erakutsi, baina justoz aztarnategiren atzean daukaguna da sedimentu fluvio-karstikoak. Horiek bai, erreka batek eramandakoak dira, horiek bete ziren, gero hor kostera stalagmitikoa bat sortu zen, eta gero gu justo gure alboan badago sumidero bat. Orduan hori aldiro ireki da, eta hortik sedimentua joan da, berantza. Erosioa gertatu da. Gravitatez eta baita uraren poderioz. Agian sumidero hori batzutan itxi da, berriro bete egin da, eta gero sumidero hori berriro ireki da eta erosioa gertatu da. Orduan, oso gauza da hori urte batean ez dela gertatzen.
adibidez, dauzkagun sedimentu fluvio-karstikoak oraindik ez dakigu zenolako ze adinadakoak diren, agian daukate milioi bat urte. Orduan, ari gara mugitzen oso tarte zabaletan. Segurazki egongo ziren, ez dut esan urteak, baizik eta milaka urteak, non kobasuloaren topografia berdin-berdina zen. Baina aldiz, zeuden momentu desberdinak non horiek betetzen ziren. Guk adibidez, lehen erakutsi dizuedan rampa hori dago kaltzitarekin eta kostera estalagmitikoarekin beteta. Ikusi dugu rampa horren atzean, rampa hori badijo kararriaren apurketa baten alde, baina formatu da horren gainean. Orduan, formakuntza hori segurazki azkenengo 10.000 urtetakoa da. Zerbait hortik erori bazen, agian eroriko zen, ez dakit hortik 2, 3 edo 4 metrotara. Orduan, horregatik ere, ointxe bertan, gu justu hori, putxo horretatik jizten garenean, azten gara rampa, baina rampa hori ere gora dijo. Orduan, orain jarraitu behar dugu horren esplorazioa eta kanporuntz. Ikusteko... Beste sarrera bat, igual. Eta de hecho, justo ikusten duzu horrelako, aurretik ikusten duzu horrelako diaklasa bat, eta pasatu gara, ez dakizen bat aldiz, eta kobasuloren alboan, 3 metrotara daukazu diaklasa hori. Orduan, bai barrutik eta bai kanpotik ikusi behar dugu ea konektatuta dagoen edo ez. Baina posible da eurak sartzen zile... Karo, hor badago beste gauza bat, eta da, beko galeria hori da 2 galerien bide gurutzea, eta galeri bat jarraitzen du kanporarantzko bidean. Eta hori, hiltzen da momentu bat, non sedimentuz beteta dago. Ez dakigu, oraintxe bertan, badakagu sedimentu aurrean eta azpian. Gure ideia da, Neandertal arkarko hau, segurazki izango dituela 150.000 urte baino gehiago. Eta segurazki nire apostua da 200.000 urte edo 300.000 urte. Galeria hori zelan zegoen, ez dakigu. Azkenean guk adibidez kotxetik igotzen dugun, sarbideraino, igotzen dugun aldapa hori, justo dronarekin egindako argazkian ikusten den hori, gero da jaisten duguna. Parte guzti hori dago, segurazki, laderazko edo alubial bat da. Hori zelan zegoen orain dela 150.000 urte. Orduan badago ere, lan gehiago egiteke kanpo aldeko geomorfologiarekin eta geologiarekin, eta ez bakarrik barru aldekoarekin. Orduan, lehenengoz fokalizatzen gara aztarnategian, baina gero begiratu behar dugu kobasulo osoa, eta gero inkluso baiara. Ja, kontekstu zabaltzen. Bai. Bale, on zegoen txandide. Segundoa, egon egon. Mikrofonoa sobeto... Bale, atzaldeon. Atzaldeon. Lehen horren mapa bat uten da. Urratu. Hola? Bai, urratu. Bai, bale. Hor arazki baten urten daue, hor Kantauri bueltan, hor zona bat urtete bena aztarnatu gixak eta topatako. Zenbat bizizin? Denpora konkreto baten. Zenbat eguazen? Amen. Poblazioa. Poblazioa. Galdera ona. Eta beste bat, bai. Eta kromainoik, horren uneguazen ordun. Vale. Bueno, galdera ona, oso bi galdera onak. A ber, erantzun motza da, zenbat bizi ziren ez dakigu. Orduan, normalean egiten dena da, estimazioak egiten da, gaur eguneko ehiztari biltzaileak, baina pentsa behar dugu, gizarte horiek ere aldatzen dijoaztela. Eta segurazki gaur egun ikusten ditugun ehiztari biltzaileak gainera ez daudela bizitzen, neandertale bizi ziren ekosistematan, hori da, hurbilen dauzkagun paraleloak, ez? Gainera, ez ni ez naz horrela antropologo kulturalik eta ez dut demografia horrelako gauzak, baina normalean ziren, talde txikiak eta oso sakabanatutak. Orduan horrek zer esan nahi du,
talde batek arazo bat eukita eta desagertuta, agian inguruko taldeekin edo nolabait harreman hori apurtu alzela. Eta krisialde demografiko bat izateko beti hori da Juan Luis Arzuagak esaten duena, beti zeudela arrisku demografiko batean, ez? Eta segurazki guk azkenean topatzen ditugu, guk nolabait topatzen ditugu hainbat aztarnategi, jartzen ditugu data batzuk, baina data horiek daukate errore bat. Orduan azkenean da, adibidez, gure familiaren historia guztia jakiteko, bada Erdi Aroko daukazu pintura bat, pintura horren eskua, eta gero zure birraitonaren belarria. Eta horrekin historia guztia berreraiki behar duzu. Orduan, nahiko zaila da, baina horrela orokorrean esan da gutxi. Non zeuden kromañoiak? Gauza da, noiz. Orduan, kromañoirik zarrenak dira oraintxe bertan Bulgarian topatu direnak eta 55.000 urte dauzkate. Hori dira, kromañoirik momentuz dauzkagun zarrenak. Guztiok onartzen dutenak. Orain dela gutxi, Frantzian, aztarnategi batean, orain dela 60.000 urtetako mail batean, topatu dute esne hortz bat, sapiensa, dirudila, eta gainera hor litika egiteko daukatela gauza horrela pizkat berezia eta proposatzen dute agian sapiens talde bat sartu zela orain dela 60.000 urte. Baina hori agian sartu zen eta desagertu zen, eta ez du ondoriorik, edo ondorengorik. Kromañoi horiek orain dela 55.000 urte. Iberiar penintsulan hor badaude ez agian horren zarrak diren ezurrak, baina bai pizkat berriagoak diren sapiensekin edo kromañoi horiekin erlazionaturiko harritresnak eta berriagoak dira. Gertatzen dena da, gaur egun kromañoi horien fosilen kopurua dauzkagun neandertalekin konparatuz askoz ere urriagoak dira. Hau da, ez dugu, naiz eta, da pasada bat, baina adibidez, Iberiar penintsula mailan, Euskal Herri mailan dauzkagu hortzak. Eta, hori Euskadi mailan. Euskal Herri mailan dauzkagu isturitzen magdaleniar batzut janda, horrela kanibalizatuak. Eta hor dauzkagu fosil, eta hori da agian bildumarik handiena. Baina Iberiar penintsula mailan oso urriak daude. Badaude bizpahiru ezurdura eta beste guztia dira ezurtzo zatiak. Gero daukagu hori loizuko gizona, baina hori da palito garaiaren justu amaieran, baina neandertalekin konparatuz, daukagula Sidron Asturiasen, dauzkatela, ez dakit, 9 banako eta 1.600 fosil. Ez dakigu zer gertatzen zen, talde batzuk agian ehorzketa batzuk egiten zuten, eta hori adibidez Lagarbelon Portugalen ikusten da, Grabetiar Aroko ume bat ehorztu zutela eta, baina beste kasutan ez dakigu, agian zeukaten ritualak ziren, ez dakit, ibai batera botatzea, eta hor ez da sedimentatzen, ez da mantentzen, ez dakigu zer gertatzen ari den. Orduan, daukagun zantzuak dira beti nolabait sekundarioak. Eta gero badago beste arazo bat. Eta da, tarte kultural eta biologiko garrantzitsu horretan, hau da, 50.000 eta 40.000 urte tarte horretan, gaudela karbono 14-ren justo limitean. Limitean. Orduan, kasu batzuetan, teknikak hobetu dira, baina da gaude teknika horren limitean. Orduan, badaude errore batzuk oso handiak direna. Eta gertatzen dena da, orain dela 20 urte datatutako maila batzuk, orain berriro datatzen ari dira, eta informazio desberdina daukagu, adibidez, Axelorren kasuan. Beti kontsideratu da, azkenengo neandertalak zirela, eta oso garrantzitsua. Gaur egun, beste datazio metodoekin, agian goiko mailakoak bai dira azkenengoak, baina beko mailatan dauzkagu 80 eta 90.000 urtetakoa. Lehen ez egoen metodologiarik tarte hori erakusteko. Orduan, daukagun informazioa handitzen da, baina zientziaren kasuan gertatzen dena da, aurrera ematen duzula pausu bat, edo gutxienez paleontologian eta arkeologian, eta teknika berriak baimentzen dutena da informazio gehiago lortzea, baina horrek ere hori suposatzen du da
horrek suposatzen du atzera begiratu behar dugula eta gauza batzuk ere berrikusi. Orduan, berrikuspen horretan, oraindik nire ustez hurrengo 5-10 urtetan datazio metodo berriekin, karbono 14-ren teknika berriarekin, baina leku gehiagotan erabilita, segurazki izango dugun nolabait kontestu kronologikoa asko sobeagoa izango da eta hemen gertatzen adiri diren gauzak hobetu zehaztuko ditugu. Orduan, bueno, horrek esan nahi du, gero eta gauza gehiago dakizkigula, baina oraindik hau ez dela bukatu, hemendik gutxira informazio gehiago izango dugu. Beste galdera bat akauela pentsateot, oez? Bai, badakau. Hola, atzalde hone, Asier. Bueno, nik aspaldire, baina 3 liburu irakurritzeakat Neandertalan gora berako. Osea, hane pintxeban, zue ezben lortzen, zue etxi. Zue hartzen, volkanetatik, ero tximistan batek, arbolan batek sortutako alago eudak. Egunde 50.000 urtin hogetxa, ez da ben ezben lortu zue etxi. Porque kromainoik etxe ban. O, bueno, esaten, liburoko esaten. Bai, bueno, hor... bueno, hori oso galdera interesgarria da, baitu. A ber, hainbat gauzetan bezala, zientzian ere badaude eskola desberdinak. Eta lehen erakutsi dudan adibide batean, ehorzketaren kasuan, hor ere badaude eskolak. Orduan, eskola europarrak esaten du, badauzkagula zantzu nahikorik hori bermatzeko, esateko gutxienez bazeudela neandertal batzuk bere hildakoak hiloberatzen zituztela, eta aldiz, bazeudela beste batzuk, aldiz, amerikanuak esaten dute ez dagoela zantzu nahikorik. Eta, karo, oso garrantzitsua da eta ondo bermatu behar da. Nik ez dakit zergatik, ez dakit gauza religioso baten edo zer. Baina, eta ikusi ditut, frantsesak eta amerikanuak aldi berean lan egiten aztanategi berean, eta gero hori artikulu zientifiko batean idazterakoan, esaten, baitu, talde honen parte bat, talde honen parte batek esaten du, hau, eta beste talde honen beste hau esaten du. Eta zuarekin gauza bera gertatzen da. Badago talde amerikano batzuk esaten dutela. Neandertalak ez daukatela inongo nolabait trebeziarik sua egiteko, eta aldiz badaude Europatik egindako hainbat badaude aztarnategiak erakutsita, eta badago zantzu nahikorik esateko Neandertalak ez bakarrik zirela gai sua egiteko, baizik eta sua modu ezberdinetan erabiltzen zutela. Eta hor badago aztarnategi bat Katalunian, Abrike Romani deitzen dena, eta hori da ikaragarria. Aztarnategi hori da ikaragarria, aukera bat lehema daukazute bizitatzeko. Aztarnategi horretan gertatzen dena da, ez da kobazulo bat, arpe bat da, erraldoia, eta arpe hori Neandertalak erabiltzen zuten, gordeleku bezala, eta gertatzen dena hor badagoela iturri bat. Orduan, Neandertalak guten ziren, eta ur hori, karbonatoz beteriko ur hori, parte hori estaltzen zuen, eta batzutan hor bizitako zoru horiek mantentzen zituzten zeuden moduan. Eta hor topatu izan dira oso zute bereziak eta ezberdinak. Alde betetik topatu izan dute zute batzuk nahiko handiak zirenak, eta segurazki justo babeslekuaren kanpoan zeudenak eta erabiltzen zutenak jakiak zutean bazkaltzeko, eta aldiz bazeukaten babeslekuaren barruko partean paretatik oso gertu zute txikitsuak bezala. Eta ziren, nola da, hori Andaluzian eta Extremaduran erabiltzen diren bezala, braseroak bezala. Eta horrekin kalkulatu dute zenbat, talde horrek zenbat pertsona izan alzuen, bazeuden brasero horiek horrela jarrita, eta tartean bazegoen leku bat lo egiteko. Orduan, ez da bakarrik sua erabiltzen zutela, baizik eta modu ezberdinetan erabiltzen zutela, eta gauza ezberdinak egiteko erabiltzen zutela. Eta, de hecho, segurazki,
gauza batzuk bermatzeko, imaginatu dezakegu, gaur eguneko paraleloak ikusita, eta nolabait erregistro arkeologikoak zantzurik ematen ez digutena. Baina badago adibidez, azarnategi batzutan topatu izan da, uste dutela manganesoa, harri bat, eta harri horrek eragiten dituen txinpartak errazten du gero hortik sua lortzia. Orduan, bueno, badaukagu zantzu nahiko esateko, baina bai, gero badaude agian, beste ikerlari batzuk, dauden datuak beste modu batean interpretatzen dutenak, eta agian ez daudela ados horrekin. Horraz izan agertzen, hor novelat batetik bestea, Kromañoi agertzen hasi izan Neandertal Antartin. Osea, considerain que el hombre de Kromañon gure arbaso direkturela, o homo sapiens da? A ber, gauza desberdinati, geroagoak. Ez, azkenean da modu desberdinak gauza bera izateko. Kromañoiak normalean dira gure espezieko homo sapiensaren justo paleolitoan bizi ziren taldeak, baina gu ere kromañoiak bezala konsideratu gaitezke. Gertatzen da, Kromañon berez da Frantziako aztarnategi bat, da aztarnategi klasiko bat, eta hortik topatu ziren oso zarrak diren homo sapiens batzuk, eta horregatik apodo hori erabiltzen da. Baina berez, gu sapiens gara eta kromañoi horietatik. Gertatzen da, historia ez dela lineala, ez da sartzen diren kromañoiak eta azkenean gu heltzen garela, baizik eta paleolitoan zehar talde desberdinak sartzen direla, eta batzuk desagertzen dira eta ez daukate oinordekorik. Eta neandertalekin erlazioa da hori, gure lehengusuak, baina oso hurbil zeudenak eta haiekin ere nahastu ginela. Galdera gexa. Segundat, mikrofono, ezke grabatara, orduan audixo ondo hartzeko, lehenengo hilaran. Bai, ni nahiko nauke jakin erektusan eta homo erektusan eta antecesorran artin, zehazki ze berezitasuna zen, ze desberdintasun. Ostras, bueno, a ver... Azterketa cuidao. Bai. Vale, a ver, antecesorren kasuan, espezie hori definitu zen 1985an, eta egin zen izan zen konparatzea hor zeuden fosilak erektusekin. Erektusekin lehenengo gauza da, badagoela, nolabait kajon desastre bat dela, eta batzuk konsideratzen dute erektus bezala, orain dela Afrikan dauden, orain dela 2 milioi urtetako fosilak, espezie hori desagertu arte, eta ez bakarrik Afrikako fosilak, baizik eta Georgian dauden fosilak, baita ere Txinan dauden fosilak, Jaban dauden fosilak. Beste batzuk aldiz, nolabait azpitalde desberdinak egiten dituzte. Antecesorren kasuan, konparatzen balin baduzu, badaude bi gauza. Alde batetik aginak, eta aginen kasuan badaukate parte bat, direla homo erectus baino derivatuagoak. Eta, de hecho, goiko aldeko lehenengo molarrean daukaten itxura hori da geroago neandertaletan ikusten dena. Horregatik, lehenengo aldiz proposatu zenean espezie hori, nolabait, sapiens eta neandertalen arbaso amankomun bezala proposatu zen, baina gaur egun, analizi askoz ere zehatzagoak eginda, arbaso amankomun horretatik hurbil ongo litzateke, baina jada neandertalen lehinua. Orduan, jada hortzak desberdinak dira. Erektusarenak primituagoak dira, beste itxura bat daukate, hori alde batetik. Eta lehenengo aldiz aipatu zenean, edo lehenengo aldiz deskribatu zenean, daukagu aurpegi bat. Hor, beti egon da kritika, non, eske antecesor, deskribatu egin da, umea zen fosil batengatik. Baina gertatzen dena da, dauzkagula ere, umeak diren homo erectusak. Eta hori da adibidez, Turkana boi edo Niño el Turkana. Turkanan orain dela 1,5 milioi urte bizi zen ezurdura bat, hori da
bueno, oso ezurdura ikaragarria, eta gainera mantentzen du garezur osoa, ez bakarrik neurokranioa, baizik eta ere aurpegia. Eta orduan posiblea da, konparatzea zuzenean aurpegia antecesorrarekin, eta ez dauka zerikusirik. Osea, antecesorraren ume hori, ez dakigu nolakoa den gero heldua, baina ume hori jada badauka gure bezalako itxura. Da parte hau oso vertikala, ez dauka horren beste prognatismo subnasala, orduan askoz ere, esan dezakegu oso aurpegi modernoa dela. Aldiz, homo erectusa, pizkat primitiboa, orduan badaude zantzu nahiko desberdintzeko. Galdera gexa? Repe, bai. Parkatu. Repetitu ez. Bai. Eta espezie bezala Heidelbergensis non geratuko zen edo? Bai, hori oso galdera ona. A ber, Homo heidelbergensis espeziea definitu zen lehen erakutsi dizue da Mauerreko mandibula horrekin. Azkenean Homo heidelbergensis zerbait izatekotan mandibula hori da. Gertatzen dena da, normalean, zuk mandibula bat baldin daukazu edo beste fosilen bat eta hortik espezie bat deskribatzen baduzu, gero egiten duzuna da, beste zerbait topatzen baldin badut eta antzekoa baldin bada, espezie horretakoa da. Kasu honetan gertatzen dena da, mandibula hori, baraila hori, ez dela bat ere ohikoa. Ez dago beste barailik horren itxura daukana. Agian, aragokoak pixkat, zimakoak adibidez, neandertal itxura daukate. Gertatzen dena da, bere momentuan, eta hitz egiten dena orain dela 25, 30 urte, Zima de los Huesoseko lehenengo monografia egin zenean, erabaki zuten nolabait Homo heidelbergensis izen hori hartzea pizkat Europan zeuden herri pleistozenoko fosilak batzeko. Eta, de hecho, Homo heidelbergensis pertsona desberdinek modu desberdinean erabiltzen dute. Batzuk ezaten dute herri pleistozenoko Europako fosiletarako erabiltzen dute, beste batzuk aldiz, bai Europako fosiletarako eta baita Afrikako fosiletarako ere erabiltzen dute. Baina berez, Homo heidelbergensis da hori. Guk orain preneandertalak bezala erabiltzen dugu. Gertatzen dena da, garai horretan, Zima de los Huesoseko lehenengo deskribapenak egin zirenean, hor zegoen debatea beste bat zen. Ze garai horretan, gizakien fosilen kopuruari erreparatuz, batzuk baziruditen preneandertalak eta beste batzuk presapiensak. Ziren guztiak, fosil partzialak ez, garezur zatiak, baraia zatiak, ez dakiz. Orduan, populazio baten, edo talde baten, fosilak eukita, posila izan zen ikustea zen nolako variazioa, gertatzen zen talde batean, eta nolabait, zehaztea behitu hau da, neandertalen lehenengo zantzuak daukaten talde bat, baina oraindik ez daukate geroagoko neandertalen pak osoa. Horregatik, orduan, gaur egun adibidez Atapolgako taldean ez dugu erabiltzen Homo heidelbergensis. Eta gero, ikerlari desberdinak modu desberdinetan erabiltzen dute. Bale, galdera gexa... Bada bat. Segundu bat. Mikro pasateko. Inkori edo Homo affinis erectus. Homo affinis erectus. Milioi urtetik osarra hori gelditzen da. Bueno, hor gertatzen dena da, Afrikatik kanpo daukagun registro fosilik zarrena homogenerokoa dela Georgian dagoen aztarnategikoa, de Manisi, 1,8 milioi urtetakoa, eta orain bat garezur topatu dira, batzuk hori Homo georgicus bezala deskribatu dute, beste batzuk Homo erectus bezala. Nire ustez, Homo erectusen, pentsatzen, badaude bi aurpegi, edo 3, gutxi dira. Orokorrean gutxi eta gainera oso sakabanatuta. Badago bat Txinan, 2 Afrikan edo 3 Afrikan, eta beste bat Jaban Zangiranen. Orduan, alde batetik, Zima elefanten aurpegi berri bat topatzea da ikaragarria. Normalean horrelako fosilak oso ez dira bat ere ohikoak, eta gainera oso apurkorrak dira. Eta gertatzen dena da, deskribatzerakoan, konparatu dute beste
Homo erectusen fosilekin, eta bueno, badirudi antza batzuk dauzkatela, baina agian ez behar diren ezaugarri guztiak Homo erectus bezala guztiz deskribatzeko. Eta pentsatu behar duguna da, hor dagoela, ia edo segurazki gehiago, 1,5 milioi bateko tartea. Oda, 1,8 milioi urte, eta gero daukagu Barranco León, Andaluzian, badago aztarnategi bat, badago esne hortz bat, gero dago Pink, eta Europan ez dago gehiagorik. Badaude aztarnategi batzuk, agian daukatela litika pizkat, baina litikatik ere ezin duzu. Orduan ze gertatu da tarte horretan. Demanizitik datoz, edo demanizikoak hor bertan geratu ziren, desagertu, eta gero beste talde bat egon zen, beste lekutan ezagutzen ez duguna, eta evoluzioagatik gero Europaraino heldu zen, eta agian ere berriro desagertu. Hor, bueno, oso urriak dira, kronologia horietako aztarnategiak oso urriak dira, orduan. Gehiago topatzen badugu, gehiago jakingo du momentu. Bale, ondo iristen badatzue, hortxe lakou, txalo bero handi bat emango